bikaina egiten aldea, Alabes lider, Eibar bigarren, Mirandez, Osasuna B, Logroñez dago 5. postuan, eta Samezela Real Union eta Lemoa 6. eta 7. postuetan dira. Hamaikakoak hementxe ditugu, oraindik ez dira jokalariak zelairatu, etxeko taldeari dagokionez, Real Union dagokionez, Otermin izango da ATP-an, atzealdeko lerroan, Kero, Ladero, La Cruz eta Juri, Landeira eta Castellano izango dira euskarriak, Romo aurretik, Alamo eta Alegre hegaletan, eta goian Goikoetxea 9 zakiarekin ordezko naukian, San Sebastián, Carlinos, Luisma, Brit eta Deskarga. Lemoa zelairatu da une honetan bertan, ari da irtetzen etxeko taldea, Miguel Sola zuzentzen duen Real Union. Lemoari dagokionez Alkalde izango da ATP-an, atzealdean Igor, Mendinueta, Eneko eta Gurrutxaga, Robles eta Solaun izango dira bi euskarriak, Apraitz eta Rebollo hegaletan, Izeta erdian eta goian Orbegozo 9 zenbakiarekin. Ordezkoak Arrillaga, Santa Maria, Goti, Diez eta Paul Abasolo. Berriz ere futbolean ikusiko dugu, eta lehenengo partida gainera Irunea etortzea tokataio Bizkaitarrari. Arratsaldeon Juan Larrañaga. Bai, arratsaldeon. Bueno, nobedadea hor iruditan isten ari garen Paulo Abasolo, gaur aulkian geratuko da, agian minututxo batzuk jokatzeko aukera izango du Paulo Abasolok, nun eta Galen hainbeste partida jokatu dituen lekuan, eta bestalde zu lehen esaten zen duena, bi taldeak hor playoffetatik gertu, eta partida importantea aurrera egiteko edo atzean geratzeko. Bai, iruditzen zaite bientzako dela, ez? Kaso honetan izenagatik eta batez ere lehen urtean bigarren mailan egon zelako Real Union zagondik eta garrantzitsako da. Porrota handi batetik dator. Ez da galtzea bakarri baizik eta nola galdu zuen Gasteizen ikusi eta gero horrek irudi aldatu beharko du, eta hortarako lehenengo momentutik hasi beharko du erasoan. Eta aurrean dagoen Lemoa bere lana ondo egiten ari da, bere maila ematen du. Niretzakoan ikusi genuen partida horretan, handikan aurrera ustegabekoa da hor goian egotea, horrek esan du lan ona egin duela Aitor Larrazabalek eta taldeak ere bai. Oain berrikuntza batzuekin eta batez ere urko beran falta horrekin ikusiko du aber taldea nola moldatzen den, eta horren arabera ikusiko du baita ere aber gaur atzera pausoa o atzerago zein gelditzen den, ez? Hori, partida bukatzen denean ikusiko dugu, eta minutuko isilunea izango dugu. Jose Antonio Arauzena, Talo bezala ezagutzen zen gizona, garai bateko Real Unioneko jokalaria, joan zen astean hiltzelako. Berrogeta hamarreko hamarkadan jokalari izan zena, Irundarra Barsan Kubalarekin jokatu zuen, eta azken partidak berriz ere etxean Irunen jokatu zituen Talok. Partida aster dago, hasi da norgehiagoka. Arratsaldeon, Joseba Urkiola, gaur bai eguraldi zoragarria, Alaxe da bai, arratsaldeon deizuela bikote, eta gaurkoan arratsalde onak beste zentzu bat hartzen du izan ere, bai. Haze eguraldia, haze oparia egin diguna gaurko honetan zeruak. Udaberriko giro eztioietakoa dirudi, loreako haindik ez dira hasi azitzen, baina benetan giro zoragarria futbola ikusteko eta futbolaz gozatzeko ere. Jendea irripar txikierekin gerturatua da, gaurko honetan pasaden asteko astinduaren ostean, gaurko honetan berriro ere talde lehiakorra ikusi nahi dute txuribeltzek beren taldea, baina ikusiko dugu izan ere ezakun zaharrez jositako partidu honetan, beste arantzatxo bat ere bai baitu Lemoak. Ez baita antzi behar, Euskal Telebistako lehen katean ondo ikusal izan zenuten moduan, lehen itzuliko 5. jardunaldian, arlo nagusiako zelai berezi hartan, 1-4 Real Unionek irabazi zuela. Lemoaren denboraldiko partidurik txarrena izan zen. Ikusiko dugu gaur zer gertatzen den. Momentuz Aitor Larrazabalenak arantzatxoarekin zelairatu dira, eta sorpresari ez diote aterik itxi nahi. Halaxe da. Lehenengo itzulian, hasiera irregular xamarra izan zuen Real Unionek, denboraldi osoan ere horrelaxe dabil, baina arlo nagusian 1-4 irabazi eta gero pixkanaka gora hasi zen,
Orain bigarren itzuli iritsi da eta berriro zalantza da nagusi Irunaldean. Entrenatzaile aldatu zuten, Mikel Solak 4 partida zuzendu ditu, etxekoak 2 irabazi, baina etxetik kanpo jokatutakoak 2 galdu egin ditu Real Unionek, eta joan zen astean gainera 4 gol jasota itxura benetan txarra eman zuen Mendizorrotzan. Miguel Solaren taldeak aldaketa batzuk egin ditu. Joan zen astean adibidez Eneko Romo eta Deskarga, besteak beste kanpoan utzi zituen Armaietan, Gastizera joan ziren, baina Armaietan utzi zituen. Gaur Romo 11kora itzuli da, Deskarga aulkian dago, eta zelaitik aulkira pasa dena Gorka Brit izan da, aulkian utzi du. Kero berriz ere atzeko lerro horretan aukera Lemoarentzat, izan du baloi ondo kontrolatu Orbegozok. Kero kor jarraitzen du Joanan, atzelari bezala eskuin egalean. Joan zen astean aipatu genuen nola bukatu zuen partida Real Unionek, atzeko lerro hori oso arraroa zen. Ikusi behar ze gertatzen den, jendeak zalantza ditu berriro Irunen. Askotan nolako movimentu bat egiten denean, ez? Kero hor egalean ipintzea. Etxean, askotan zentzu gehiago izaten du. Zergatik, etxean normalean erasoan gehiago goten zelako eta defensako lana gutxiago egiten duzuta. Eta alde horretatik erasoa begira, beti errestasun gehiago baloia ateratzeko, ez? Etxetik kanpoetzen ulertzen nolako movimentu bat egitea, zergatik taldea arazo handietan sartzen zelako. Ez da izango horren errua izan zen idena, nik uste dut talde osoak partio txar bat egin zuela. Eta entrenatzailea sartzen da partio txar horretan, eta oain iaia ez dugu izango behartuta, zergatik notikan ligan asko falta da, baina bai final kutsua bezala, ez, daukagun partido honek, ez? Ikusiko dugu nola ateratzen den, egia ezan lehenengo 3 minutu hauetan ez da izango larri, baina arazo handiekin Real Unionek baloia zelai erditik pasatzeko, Lemoa asko sobeto sartu da partiduan, eta gero beste gauza bat, zelaiak ez du asko lagunduko, partidon bat ikusten, ez? Alamok eraman du baloi hori ondo, Romok eman da, keinu egin du Alamok, Goikorekin jokatu bat biko eginez, azken unean ondo atera du, ondo urrundu du Lemoako atzelariak. Lehenengo txaloak etxeko taldearentzat lehenengo eraso egin baitu Miguel Solaren taldea. Goikoetxea baloiarekin ezkerrera, hor da Juri, erdiratu egin du, bigarren zutoinan ez zegoen inor. Solaunek aterako du baloia, izetarekin jokatu, zonek gora. Hor da Kero, baloia kontrolatzea lortu du, hala ere erasoan jarraituko du talde bizkaitarrak. Azkenean Lakruzek berreskuratu du, Alamo baloiarekin, kendu egin diote Eneko Romo. Eneko Romok beste aldera eraman nahi zuen, zuzenean apraitzi eman dio, gaizki. Hor da Igor. Igorren pasea zuzenean kanpora alboko sakea Real Unionek aterako du. Real Unionek buruz hitz egin dugu, hor irudietan Aitor Larrazabal ikusi dugu. Eta Lemoak ere baditu berrikuntzak, badakitzu Urko bera Atletikek fitxatu duela. Gainera Kaparrosek 11koan sartu du, 13 golekin utzi du Lemoa, beraz lan ona eginda Urko berak. Eta lehen aipatutako berrikuntza Paula Basolo. Aulkian gaur lehenengo minutuak jokatzeko aukera izan dezake, Aitor Larrazabalek horrela erabakitzen badu. Aste tardi darama entrenatzen taldearekin, joan zen astean ez zuen oraindik fitxarik, ez zuen jokatzerek izan. Eta astean zehar bai, 15 minutu jokatu zituen Palentziaren aurka. Ea gaur zelairatzen den eta hemen Irunen jokatzeko aukera izaten duen. Badakizue Real Unionen jokatu duela azken urte hauetan lan bikaina eginez gainera. Jokalari oso garrantzitsua izan zen bigarren mailarako igoeran. Bigarren mailan ere ondo jokatu zuen Pablo Abasolok. Ea zer egiten duen Lemoan hemendik aurrera. Berarentzako apustua da baita ere, ez? Azkenean helburu batzuk bilatu behar dira. Arazoak ditu futboletik kanpo eta pixkat horiek danak usatzeko eta berarentzako burua fresko mantentzeko, nik uste dut futbolera etortzea dela gauzarik horrena, eta alde horretatik alik eta lan txukurena eta honena egin, ez? Bera badauka maila, oso jokalari ona eta trebea da. Eta poliki berriro ere bere biretik eta gauzak ondo orientatu eta gauzak ondo egiten hasten den, ez? Eta iruditzen zait berarentzako eta kasu honetan taldearentzako oso garrantzitsua izango da beren jotea.
Eta Xabi, esan dezagun, ez dela Lemoaren ekarpen berria, ez dela postu bakarra izan ere, Bigoko zeltatik Eder Diez ere, Aitor Larrazabalen taldean egongo dela bigarren